ez dakit orain esan bokazioz izan zen, o gogo bat banekalako, bai nahi nun probatu kazetaritza mundua zer zen. Eta, bueno, nire kasun egunkaria eta berria beti jaso izan dugu etxean, arpidedunak izan gara, eta bazan olako, ba, ez dakit, espeziala bezala bazan, ba, berrian praktikak egin alizatea. Erakarri nindun, bai, kazetaritza mota hori ikasteko aukerak, eta baita bertan egon ziteken giroak, ez? Kazetari bezala enekin idazten, eta alde hortatik hizkuntzaren erabilera nik uste dut, bere bilakaera edukidula ere, hemen praktiketan hasi nintzenetik. Mundua ulertzeko beste modu bat ere ematen dizula, ez? Gertatzen dian gauzak ez diala besterik gabe gertatzen, eta horren atzen dauden arrazoien inguruko hausnarketa edo gogoeta bat plazaratza eta iritzi kritikoa ere sortzeko aukera eman dit. 2016ko udatik anonea gai asko eta oso anitza jorratzeko aukera izan detela, bai bideorako eta bai idatzirako, eta bueno. Eta bestalde, ba, bueno, ba, egunkari batek eta egunkari euskaldun batek daukan giro hori ezagutzeko aukera eman dit, eta oso jende interesgarri ezagutzeko. Netako oso polita izan dana, izan da, martxoaren 8an bueltan eta eman degun, ez dakit prozesu feminista deitu, edo, bueno, eman degun prozesua, eta bai, nire beste pasio bat edo biziarratzetako bat dan feminismoa ere lanean txertatzea, ez?